Kaixo, hemen nago, Iruñan. Gaur, San Saturnino bezpera da. Guri itxaropena da, bilar, baluarte, bizidantza ikusizuna eskaintzea. Elkarrekin kantatu, dantzatu, jolastu eta musua partekatzea. Baina hala ez bada, hitza ematen dizuegu. Zuek ere, gurekin batera, hala nahi duzuelako. Elkarrekin, aurten, urtea bukatu baino lehen, izango arela, Iruñan, euskaraz, pozi, auzolanean, kantatuz, dantzatuz, beste mundu bat koloreztatzen. Aupa Iruña, gora Euskal Herria, eta koloretako mundua, eta aupa berria!